da txirikiletan da ibiltzen ginen. Zuek ez dakazu txirikiletan, ez da? Txirikile eta palua. Bai, txirikilea. Zer atxeran txirikiletan? Palo handi bat. Da txirikilea zen, palo txiki bat, baina punta bisak zorroztuta. Txirikiletan, zate zen. Ba, txikila, etxezan olako moz bat, puntak apuskat arreglauta. Zegin da, mazeti ezateakon, besti areaz jo, eta saltoran ja areaz jotan. Txikilean ezateakon hori. Txikili izan lau luzea bateko. Da mazeti eba... Mazeti ero galdeona, zate honetan. Bueno, Kalderon, jo bertan egon. Masi egiten gutzen egur bat, baixet esan, iru zentimetro ero gutxien ezeko hauen, segun. Etxetik egin jekarri egin gaben. Eta gero txirikila ziren, balako egur batzuk, puntabixek zorroztute, egin ziren gainera. Txirikilia hau egurra, errodondua, betek errodondo zen, honek puntatxo gaztauta. Palo handisakin jote zen duen puntan, da salto itxeban txirikiliak. Salto itxeban da gero, jote zen duen paluakin. Baina gero, txirikili ipini, sortxo baten gainien nola, da mazeti egin jo, da, haidien mota bar, no? Ez da itzen zela ikikoan baina. Hemen puntia, jo, done gora igoten dau, dorduen, rast, bestiek egemun. Arekin Kalderon eta jota bertan egon eta botatzen zen da. Arekin bota aldanik hurrinen. Olakos makila bat eta gero beste sortxiki bat, bi punta zorroztuta, aurra bota, da gero hau jo eta zenbait eta urrutio botatzen zen duen, geho makileken neurtzen zindun, da emiste puntu. Darduen, horren arabera, puntu izetezien, ez? Puntu bat, bi, kontetan bat esan puntuek. Da, zeinek urriñak botatzen ban, Egunero, egizan, bakotxak tali elegi dut jeuen. Aukeratu jeuen, eusenen artien, talie. Baina talien, txandik zeinek lehengo aukeratu erabakiteko, egizan, txirikila bat lurrien ifini, beste batola kurtzaute, gainien, eta gero itxesan arraia bat, igual 2 metroa, 3 metroa, arraia bat, lurrien. Da, mazia ze txirikile puntan jo, da, bueltaka botara, eta txirikile urbilen izte egunak, aztezan aukeratzen.